Bizkaia osoa lotuko dagoan proiektua. Gazteen ahotsa entzun nahi dugu, euren begirada sentitu eta eurengandik ikasi. Abezedarioa aspaldiko kontua dugu, baina letra guztien artean bat aukeratzekotan gure etxekoa da K. Eta K izango da gure proiektuaren lehen berba. K, dicho de manera breve, es un espacio abierto, participativo y creativo donde las personas jóvenes plasmarán sus inquietudes y su compromiso con Bizkaia. Horixe da gure konpromisoa. Euskeragaz eta gazteekaz daukagun konpromisoa. K recorrerá todo el territorio. Toda Bizkaia va a ser K a partir de hoy. Será la voz de la juventud vizcaína. Un micrófono abierto a ellos y a ellas. Karen bitartez, Bizkaiko gazteen ahotsa entzun nahi dugu. Euskeraz biziko da K. Eta teknologia barrien laguntzaz garatzen joango da. Niretzako K zerbait izatekotan euskera da, kultura da, kantauri itxasoe bada. Zuretzako nahi, zer da K? Niretzako K herriak, udalak, horrek dira. Manol, zuretzat? Niretzat ekonomia, lanpostuak. Irene, zuretzat zer da K? Niretzat K nekazari gazteak. Ederto. Eta Igor? Neutako karrerak. Joana eta Irune be, hemen daukaguzun bait. Gutxakoa nesken kirola, ez? Kirola arrokerrean. Eta Juan Ramadariaga hemen dago atzean, edo horrean. Alentxikoren partez etorren ez, eta mendiak, nolabait, mendiak eta mendizaletasuna. Sara, zuretzat? Niretzat ze izango da, komunikazioa. Eta ekintzaile bi daukagu, Iñaki, zuretzat, zer daka? Niretzat IMK, Iñaki Macapaga, nire enpresa. Eta zuretzako, Iker? Niretzako Mundakako aterpetxea. Eta gure aldun nagusiarentzat, zer daka? Bizkaia. Ikusten duzuenez, K, euskara, kirola, herriak, alkarlana, ekintzaileak, gazteak, guzti hori da, K. K, ekina izatea da. Beste taldetan egonda gero, ekinez betiko taldera bueltatzea lortu du. Niretzako K kirola da. Beti amestu dudana eta eguneroko lanean lortzen ari naizena. Niretzako K, konpromesua da. Nik atletikekin daukadanaren antzekoa. Nire lana emateko. Niretzako K, euskara da. Eta nire erronka, kirolan ere, euskaraz bizitzen. Gu ere K! Atletik ere K da, ikusten duzue. Biztan dago, eurek egingo dabela K, gazteek eurek egingo dabela K. Euren nadalako gaurtik aurrera. K, gaztea da, eta euskeraz biziko da. Bizkaiko gazteen eskutik, euskeraz biziko da. Hemen daukagu beste K bat, edo K-sale bat hori esango duzkuna. Aurrera, Iker. Bai, Bizkaian zehar herriak batuz, euskaran hitzaz bizitza ernatuz sustatuz, herri honen izkiak bermatuz, geroaren hasiak kaizango gara itsasotik larretara aro berrian, distira herrietan sormena landuz, lantegian hitzak parteare zazu zedea da hitza, du euskara sortzeko gunea, Bizkaiko lurraren bateratzailea, zu hau pizteko duzu aukera, argitu dezan jarraitzeko bidea, bizitza bera ulertzeko modu bat komunitarioak eta aktiboak, dinamikoak, berritzaileak, gazteok Bizkaian unibertsalak, euskara sortzailea baita, bakarretik taldera izan begirada lurraldonetara, euskararen aniztasuna eltzorra duguta izan euskara sortzailea baita, bakarretik taldera izan begirada lurraldonetara, euskararen aniztasuna eltzorra duguta, euskaraz sortu, euskaraz sasi, euskaraz pentsa, euskaraz ikasi bakarrak gara, itxasoan diontan itxaso gara, tantaz beteta gagunea, galtzara guka gara, euskararen arima izan galtzara guka gara, konpromesua
gutik zura, zutik guganaino indarrak batuzka gunea osatzeko, sortzeko, herri baten irria asetzeko, gazte ororen grina gaztea naizelako, espazio irekian gunea sormenak akabo esiak, begiak ireki, zatoz gaur gunera gaztea naizta gara guztiok batera, euskara sortzailea baita, bakarretik taldera izan begira da lurralde honetara, euskararen aniztasun altxorra duguta izan euskara sortzailea baita, bakarretik taldera izan begira da lurralde honetara, euskararen aniztasun altxorra duguta. Iker biztan dago K dala eta niri berba bi bakarrik autodinataz eta K2 eskerrik asko, Iker. Ikusten dozuenez, gaurtik aurrera Bizkaia K izango da, lehena bebasan, orain gehiago K gaztea izango da.